Iritsi da urriaren 5, 2014ko kilometroak festa ospatzera goaz, eta eguraldia momentuz, eta espero dugu horrela jarraitzea lagundu. Hemen jendea ikusten dezue, girua ja goiz-goizetik badao, jendetza azken ikutuak ematen nahi dira, ze berehala izango dugu aurkezpen ofiziala. Torri eta beira, aurreneko orduan zerekin topo egingo eta Benito Lertxundirekin. Girua ja goiz-goizetik antzematen da hemen, ezta? Bai, bueno, nik uste ja ohizkoa dela, ez olako giro bat izatea. Ja berehala hasten da gainera ekitaldia eta, bueno, hemen urtero bezala, toki guztietan bezala, jende pila bat izango da eta giro edango da, bai. Urtero etortzea kilometrotara? Bai, aleginek ditugu, bai. Eta ze sentitzen da zure herrian tokatzen danean? Bueno, gauza berezia, beste gauz bada, bai. Kanta oso polita da eta dantza ere bai. Asko gustatu zaizu, bai, asko. Musika eta letra bila gustatu zaizu. Nire senarra arrantzale dago eta bueno, horregatik asko gustatzen. Herrikoa zate, hori zate, eta animoza, kilometroak eta egiteko. Zer gustatzen zaizue gehien antolatuta da ona, zuentzat, ze izango da politena? Kontzertuk. Zaiena bukaera izaten da. Jente guztia bere etxera bialtzia. Giza mugimendu hau dena energia bada, ez? Energia, gaur energia pilpilean egon da hemen. Mutiloian amarratu da, zenbat lezakeko da, aitu musu bota, abitza guaztik, herria txikota. Dituen helburuak bete daitazen. Eta zabaldu kaia, herriatik txikota. Ikusi dugu hasieran, hasiera eman zaionean ofizialki, han egin dezue bilobekin edo olako ekitaldi polita, ze sentitu dezue? Bueno, gauza polita izatea, gogora ekartzea, olako ekitaldi bat danen eta zuri ardura bat emate izuenen, da nolabait rekonozimendu bat egotelako, ez da? Eta rekonozimendu hauek ez dira izaten partikularrak, bate inbertzaio, porque han urtailetan ibili ginean guztik etzeken arateatzeik, no? Eta orduan, momentu hartan ni presidente nintzalako, ni izan naiz. Geopolita da, zean, jungean hortan, bilo egin jutia, ez? Noski. Hor segida bado. Hori da. Guazi ginean, da gure bilobak, hor daude, horrek esan nahi du, seme alabak epasaiala, eta... Hori da, testigua aurrea badijoala, poliki, belaunaldi ez belaunaldi. Eta zu kilometroak nola hasieratik, zuk eman zenien hasiera, gaur eguraldia lagun, giro onakin, ondo dijoa, nola ikusten dezu kilometroak eurko ekitaldia oza azpimarratuko zenuke edo... Bera, nik nolabait azpimarratuko nukena zera da. Orio herriak egindun barnea hausnarketa, eta nolabait kilometroa ekartzetik haratago, nolabait herria erabat involukratu duela bertan, eta herri barnetik sortu dela egun entzuten ari garen konzeptuak, ala? Herria txikota oso raro, egin zaigu oriotar ez garen hoi entzutea, baina azken finean bada zerbait oso polita, gaur goizen, bilobekin indeuna, txikota herriatzea. Gero ikuste dut horiz zator zelazu, nola ez, implikatuta gai guztietan. Bai, orio... Bai, oria. Hola, bideak hori jondon harima hori, horitasun hori, bestiakin herria txikotakin lotuta ez da. Herria txikota guk gazte ginean, hori izatezan, hori bat izatezan, ikuste ginean barku bat itxasoratzea zijoala, korri gehute ginean molapunta, hori herria txikota bere legutik atera eta botatzeko. Ikastolatik mundura jotzen dugu, Osea, bai, hortxe dauzkagu ezitzen
hor ezi ditugu gure semek, Bai. eziko dira gure bilobak, baina Bai. hortik mundura jo dute eta txikota herriatuta geho mundura jongo di. Hasiera baten, hauek idea ekarri zuen Ameriketatikan, orduan benetan martxan jarri izan baldin bazien izan zen dirua biltzeko. Bai, Gaurre, zoritxarrez dirua berda. hori da. Baina gaur dirutaz aparte, bai honek urte guztien ibiltzea prestatzen da, honek beste balore batzuk ekartzaitu, hor biltzean jende pilak, elkarlana, elkarrekiko, ezautzestian jendek unitu egitea, honek giro ehar bat sortzeu, herri bakoitzen, kilometro jotean herri bakoitzen, festa egun hau aparte urte guztiko festa bada. Mila esker Josu, mila esker Antonio, horrekin gelditzegea eta horrekin jarraituta festari ekingo diogu guk ere. Zer moduz jonda goiza? Bueno, pentsatza dugu ondo, gu sartu eta sartu hemen aigea, baina... Jende asko ikusi duzue? Iruditze zait asko izan dela. Bai. Asko. Jo ja nesteu ikusten gu hemen jendia pasata. Aurrein hain deu zirkuitua, honea sartu baino lehenuo zirkuitu egin deu, eta bueno, egualdi txarrakin da bastante, eta gero ja pentsatze deu ja ona hasi danen. Osorbilkok esan due, listo ja oso altua. Orduan, horrekin erantzun due behar genuena. Horrekin erantzun duzu gure galdera. Hori da, ja puztu ingea, puztu. Noski, puzteko modukoa da. Hemen geha Gema Etxaberekin eta Zigor Zaitzarekin. Egin dezuen lan guzti honetatik zer azpimarratuko zenukete? Nik azpimarratuko nuke batez ere auzolana, ez? Atzo gauean azken bilera bat egin genunean arduradun buruekin, azkenengo hitzak eman nahi nizkinak zen, gaurko eguna izaten dela egin duen lana urte terdian izugarria izan dela, eta mesedez, beraiekin lanean arituko dian 1500 voluntario eta laguntzaile horiei eskerrik asko emateko eta zorionak emateko, ze euri egin ala ez, dagoeneko lana egina dago eta lan bikaina gainea. Nola ikusten duzu zuk, Gema, kilometroak jaialdi hau, urteak pasa ondoren hainbeste kilometro nola ikusten dituzu aurtengoak? Oso ondo, hemen ere hausnarketak ere egon dira, kilometroak inguruan, eta beti saiatzen berritzen eta mejoratzen, baina oinarritan, ez astu gabe oinarritan, ez da. Eta oso ondo, hemen inda hori jon baita ere lan pixkat oinarritara bueltatuz, jendiak ibilbidea indezan, gogoratu arazi nola zizian kilometroak, eta jendiak indadin ibilbide osua, eta hartaka, gero gune bakoitzetan adin desberdinetako pertsonentzako daude gauzak, ekimenak eta ondo pasatzeko tokik, baina eharki. Nola ikusten duzu zure ikastola? Oso indartsu, duela urte batzuk abesti bat egin genuen ikastolarentzat, ikastolaren ereserkia bihurtu dana, Olaska taldeak egintzun, eta bizirik gaude ez, oso bizirik ikustet ikastola, langileak, irakasleak, gurasoak, eta hemendik gure inguruan dauden ikaslehoi, gurasohoi, inguratzen gaitun guztiak ikusten dut, babesa ematen ari zaigula, implikazio izugarria daula, eta une oro, iturri hori ur berritzen nahi dela, ez? Ikastolen olerki horretan bezala, hartzen olerki horretan bezala, ur hori beti berritzen nahi da, eta oso bizirik ikustet ikastola.
Bueno, hori, esandakoa. Bihartik aurrera, jardungia lanean, denbora asko, bi helburukin alde batetikan horratzean dakagun eraikinaren mailegua izatia handi bat kentzeko, baina baita ere nahi genuen, argenun inbertitu nahi genuela hezkuntzan. Eta orduan, hemendik ateratzen dian, xoxakin hori nahi dugu, inbertitu hezkuntzan eta eraikinai zatitxo bat kendu eta aurrera begiratu, jarraitu, ilusio horrekin eta gure proiektu berriekin ausardiaz aurrera jun. Oso ondo, badakigu bihar zer egingo dugun, da gaur gozatzen jarraituko dugu, zorionak tokatzen zaizuen parteagatik eta eutzi goiari. Eskerrik asko. Existenziak itxu-itxua eta txak, kortxo batean sartu du, eta karo botatzen dugu itxasora eta gero begira sekartatzen zaion gaitxuari. Menantzio! Horaino torriko da. Begira, Menantzio. Guke ezin izango zuela ibiltzea, baina azkenean bere. Orain Amaia Dorronzaro dugu hemen, udaletik datorkigun ordezkaria, lan hauetan ibili dana eta uste dut lehen ere ibilia zarela, ez da? Bai, egia da eta kasualitatea da, baina orain dela 10 urten izan ikastolen ordezkari eta koordinatzailea kilometroak egin zianen. Hori jo eta zarautzen elkarrekin. Orduan kasualidadez, eta orain tokatu zait udaletikan ere koordinatzea kilometroko koordinatzailekin. Zer iruditzen zaizu ikastolak aportatzen diola udalari? Herriari. Ikastolak herriari zaila izango litzake hitz bat erabilia eta bilatzea hori definitzeko. Baina, dena asko ez dakit nola definitu, baina balore asko, herritartasuna eta nik uste komunikatzeko eta bizitzeko modu bat, filosofi bat aportatzeio. Nola ikusten duzu udalak, nola ikusten du kilometroak jaialdi hau? Berez, jaia ondo dago, jaiak egiteare ondo dago, ospatzea, baina gezurra dirudi, gaur egun oraindikan ikusita ze egoeran gauden horrelako jaiak antolatu behar izatea. Batipat, dauden murrizketak eta ikastolan sareak eta proiektua behar duen arlo ekonomiko hori aurre egiteko. Alde hortatikan penagarria da, baina festa bezala oso ondo iruditzen zaiz, da modu bat bere filosofia, bere proiektua ezagutzeko gizarteak orokorrean. Eta orain, ordu batzu badaramatzagu, dana ondo dijoa, giro onarekin, eguraldia ere ja hobetu du. Ze balorazio egingo zenuke? Balorazio askar bat. Badirudi zierako momentu neuria zala ematezu movimentu gutxi zegoela, baina oan ja jendia martxan dago eta giruak ere lagunduko du eta seguru egun oso polita eta ondo aterako dela. Eta zerbait azpimarratzeko? Bai, azpimarratu nahiko nuke, bereziki udalak orokorren izan duen jarrera ikastolarekiko eta kilometro jaiarekiko. Bai politiko guztien jarrera eta borondatea laguntzeko, aurreneko minututik eta bereziki brigadan lana urte guztien zehar buru belarri ibili dira ikastolako montajekokin eta udaltzaingoan lanare ere bai laguntzen eta ez da izan azken eguneko lana baizik eta urte osoko lana eta eskertzekoa da, bene-benetan. Orduan lana azpimarratuko dugu eta segituko dugu gozatzen. Bale, ba. Mila esker Amaia, gurekin izateagatik. Horren arte. Gero arte. Jarri dituzu ja guztiak? Bai, jazta jarri ditugu horrela eta horrela, dana daude. Bai? Bai, herria txikota! Zemo zaiziate, jendiai alda, eskatzen? Bai? Zemozko marmitakoa? Jateko mokoa. Ona? Jateko mokoa bakarrik?
Ona. Azkenean zuek ibili zeate okerrezpanago 6 gune daude hemen eta gune horietarako kartelak zuen esperientzi eta bizikizunekin eta esplikatzen jendeari. Bai, pixkat hori jo ondaon Euskadi Lagunkoiako taldea oso aktiboa da eta iniziatiba asko dauka eta pixkat Euskadi Lagunkoia dakan lanildoetako bada esperientziak generazioen arteko trasladorien batea da, adineko pertsona daukaten esperientzia eta balioa nolabait nahi genuen kokatu nun baiten, eta hori generazio berri eman. Eta orduan bat zegoen jende, rekorridoa ikusita gune batzuk aukeratu zian, eta gune bakoitzan bakoitzak bere esperientzia kontatezun lehen garai baten nola zan gune hori, eta gaur nola ikusten duen pixkat esplikatuz. Oso polita ideia, eta gero olako jende martxozarekin, aber Maribel, ze sentitu dezuzuk zure burua hoietako panel batean ikusita? Bueno, oso ondo, gainetikan, pasatzen hain itzala, jendiak ikustezun da, abor nondi joan, panelen dona, da, orduan itezu, pixkatola, bai. Eta zertan aritu zaten, nola indezuela hori? Pues hori, bilera bat egin genuen hementxe, eta orduan aber nola zan hori jo, gu gazteginanen, da holaxe. Eta nik orduan ondartzako argazkila bat eman joen, nola jute ginen ara, eta krabelinez betete otezala, eta holako gauzak esate genizkan, eta orduan hori jarri antxeno. Oso polita, ez jakitea nola, nondik gatozen, nola zan? Nire argazkile ikusteten, holaxe pixkatitezu, baina bueno, bale. Aholkularian naiz Eusko Jaurlaritza, baina hori jokoa naiz dagia da, ore bada, hasi ginean, Euskadi Lagunkoia da, hori jok ze indar hartzezun, ze parte hartze, ze gogua zakaen, ze ilusio zakaen, eta gila da hori, ekintzetan trasladatu da, gaur goizen nahitu gutenian etorri da Maribel antxetxo hori xoke gozten zebile. Maribel guazen eta... Pasatuko gea, gero, pasatuko gea. Usaila ikaragarri hona zeon, hasi. Ja gu ere gozetzen hazia gea eta pasatuko gea hortik. Zorionak egiten dezuen lanagatik, eta segitu horrela, batzuk babesa ematen. Merito ikaragarria daka, Behi dakaen indarra, hori traslatzen gaztei iten du esperientzi intergenerazional ikaragarri polita iten du hori joan eta eskertzekoa da, ze ilusioekin da, ze gogokin oteian. Ikusi dugu aurkezpen ofiziala, kilometrotakoa, eta entzun dugu, zuen abestia zer sentitu duzue hor, zuen letra eta zuen doinua entzun da? Zer sentitu duzue? Bueno, aspaldi gaude, aspaldi egina lehengo urtetikan, gainera hasi ginen honekin, beraz, guk oso zehatuta daukagu, ez? Oso trilatuta eta... Baina, espektatibakin, ia jendeak zer esango zuen, batipat hori, letra berak ere, bere polemikatxoa sortu du, eta espero ere bazan, jakina, eta zerbait berezia egina izan, arrantza giroko zera hori eman nahi zitzaion, eta
Eta, bueno, doinua, harin zea batekin, ritmo batean eginda, eta, baina, bueno, apiskat. Oso polita guko egin dela gutxi, aurkezpenan izan geha, eta niri partikularki ikaragarri gustatu zait. Hori joko kutsu horrekin, kutsu melankolikoa ere badu. Bai, eskusoinua, trikitixak kasu hontan, bai, ematen dio menorrak ere sartu dira, tono menorrak ere tarteka, eta orduan bai, badu alako ikutu nostalgiko, pixkat itxas kutsuko hori. Gaur gainera eguraldiak lagundu bezala egite zuen, ez, pixkat, hemengo eguraldia dugu hori. Bai. Eta zuri doinua asko kostatu zaizu, edo erreza egin zaizu doinua jartzea olatzen letrari? Bueno, beti izatea doinua alaia, ez da tristian bia juten. Horren alaia, zinitzen pentsatzen da harin bat, adibidez. Eta horren ingurun, junitzen doinu batei bueltaka, eta hola izan zen. Eta zuk zer sentitu duzu hor, hainbeste jende eta agintariak eta herria eta hainbeste jende eta zure doinua nahiz eta ensaiatuta aukiko zuen askotan, baina hor momentu horretan... Nahiz eta kantua askotan entzun dauki, alare herrian entzutezunen kanta, unkituta, ez? Beti ere bai. Unkituta, kanpokoei, bertakoak hori jokuak ez gehan, emateigu, olako... Eta pentsatzen dut zeuk asmatuta, gustora gelditu zea, emaitzarekin, ze batzuetan izaten da ez, sortzen dezunean, hau aldatu ingo nuke... Uste nun arazo gehiago goziala kantuakin, grabatzeako unen da, baina ondo eta zan. Bi taldeen uztarketa izan du da, herriko bi talde, azteko ahots talde hau uhatz izenekoa, eta bestetik gira naiz, gehiago rock instrumentala egiten dutenak, eta nola baita hor bat egin deu, eta pixkat uztartu behar izan du da dana, ez? Batzun eta besten giroa. Beren giroa ere ekarri da kantu ontara, orduan, hoxe. Artelana, hori dana uztartzea, ez da erraza. Eta zuk alatzen nola ikusten dezu Orioko ikastolaren etorkizuna? Bueno, ni etorkizuna iragartzen oso txarra izaten naiz, normalian. Herri honek esan nahi dute Zoriok bakarrik. Euskal Herriak oroar, jakina, ze norabide daraman ez nago oso gustora, inundikan ere. Instalatu gehalako, lako zera batean, ez da? Hemen ez da ezer gertatzen, baina beti protestaka gaude, eskubideak urratzen dira, ez dakiz zer, eta ez dugu behingo zulertzen, benetan zer egin beharko genuken, zer, esate baterako politiko, goi mailako politika, guri tokatuko litzaiguken goi mailako politika egitea, ez da? Erresistentzian dagon herri batena hain zuzen ere, zapalduta dagon herri batena, hori badirudi ahaztu egin zaigula, eta etorkizuna beste alor guztiena, bai hezkuntzarena, bai hizkuntzarena, bai ekonomiarena, bai dana, langileria, enpresagintza, horren menpean dago, beraz horren azpian dago, beraz zer aldatu behar da, hausnarketa egin dezagun edo... Musikarekin egin dezuen bezala letra eta doinua ondo junda, urte bete pentsatzen, ensaiatzen, eta gaur ondo atera da ona hemen olatzen ere hausnarketa, eta nik uste dut hausnarketa interesgarria jarri dezula mai gainean, eta gure ikusentzulek ere zerbait pentsatu esan eta egingo dutela horren inguruan. Ritmoite ze polita! Egunon, hemen lan eta lan beti bezala emakumiak, Den emakume ataloak egiten. Badakau bat laguntzaile ere gizon bat. Laguntzailea. Beti gizon bat ondo etorzea. Beti gizon bat ondo dago. Zer atalo egin behar dituzua gaur? Kilo asko dira irinak. Eta, umiak etortzen dian bezala eta bukatu arte. Guk ez dugu ordu garaiek izango, seguru asko. Zitezue, taloa, txorixua zertzei oso barruan? Txokolatiakin gaur. Txokolatiakin gaur. Herriko festetan dola itxe deu, urdei azpikuaki, tozine
galetakin, txistorrakin, gazta eta txokolatia, hola itxe dugu, baina gaur nola gain beste jende da, txokolatia bakarrikan ningo dugu. Nik uste eta asmatu dezuela bete-betian, fresko xamarra eta txokolatea ondo zortzea beratzeko. Taiarra da, umiak inberdu bakuitza bere talua. Bai. Erre eta janingo, bero. Begira. Zaimutxuak ingo beha. Taiarra bezala da. Oin lanean gabiltza, baina gero etorriko gea, fijo, jatea. Hemen ditugu Xanti Manterola eta Milagros Aroztegi, omenduetako bi guraso. Hauek dira aurreneko ikastola sortu zenetako, aurreneko gurasoak. Ze urtetan sortu zen ikastola, aurreneko aldiz hemen? Orion, hasi ginen, 1971 amaika. 71, no? 3 urte ite zituen urte hortan. Guraso batzuk ibilizian etxe, proiektua erakutsiz, ja beste ikastoletan ja bazegoen movimentu, beste herritan beste movimentua, eta orduan hemen azteko garaia zala, eta etxe hasi zian. Eta orduan gustatu zitzaigun, gehien bat, dana euskeraz, jarraitzeko modua izango gendula, eta hori, Elizako aretoan hasi ginen, han saloi parrokiala zeon, eta 20 aurrola hasi zian. Apostua egin zenuten, zuen umeak euskeraz ikasteko apostua garai hartan. Hasieran, nahiko poliki, juntzan... Hasierak... ondo. Gero arazoak sortu ziren, lehenengo maila iristeakon, orduan ja zan, apustua orduan txezan. Zarautza eraman bertzian, 6 urte zituen, eta guk nahi genuen Orion hastia, baina etzan posible. Eta zarautzen, aizian ikastola berri bat iten, ordu arte zabiltzan hemen bezala, garajetan, eta altzuen bezelan. Eta orduan ikastola berri bat aizian, eta nahi zuen Oriokok ara jutia, eta getariarrak berdin. Eta hortxe izan zen nahiko momentu zaila. Ale batzuk atera intzian, eta beste batzuk jarraitu genuen. Eta ordutik hona ikastola oso aldatuta ikusiko duzuen oski? Bai, oso. Posa handia emateu ikastola nola aurrea di joan, urtez urte aurra gehiago, eta hau da ja beste garai batzuk, ezta? Baina posa emateu, hasiera hartatikan aurrak osatu ezinikan ibili, eta oain ikusiz, posa emateu. Hori da, orain lekui gabe, ia, bai. Eta ze sentitu zenuten, omenduak izango zinetela jakin zenutenean? Posa pixka hartu genuen, baina ban. Posa? Bai. Guraso batzuk unkituta, ez da gutxi egotarako. Eta badakit, bate baino gehiago negarrein dula, hartu zuen, hori eskutitza, invitazioa eta omendik, gogoratuz gure ibilbidea. Claro, zuen hasiera horiek. Hemendik behaiek ere zoriondu, zuek bai noski. Aipamena egingo dugu gaur eskaini zaio. Gure ikastolak hastapenetatik zure babesa izan du, zu gidaritzat zintugunean lauanketan genbiltzan gu,
zure bultzadak uxatu digu, hainbat laino eta gandu, bertako kide denen partetik, ez delakoan berandu, gure aitortza eta eskerra, zuzentzen dizkizutan du. Hemen dugu Andu Lertxundi, beste askoren beste, Zarauzko ikastolako zuzendaria izan dugu, eta Zarauzko ikastolak harreman handia izan du Oriokoarekin bere garaian, eta orduan hori dela eta beak egin duen lanagatik omenaldia egin diote. Zer sentitu duzu omenaldi honekin? Bueno, lehen da bizita behin berritu dizkit gauza asko, oroitzapen on asko. Orduan, Zarauzko ikastola, indar pixkat hartzen hasita zegoen, nahiz eta legez kanpo zegoen, oraindik legeztatu gabe zegoen, eta baina indar hartzen nahi zen, goraka zijoan, eta bi ikastola zeuden inguruan txikiak eta aurrera egiteko arazoekin, edo bintzat baldintza gutxirekin, eta horiek ziren Getaria eta Orioko. Eta orduan, tokatu zitzaidan, gestionatzea hori guztia, eta orduan harreman asko izan nituen, ikastolan lan egiteaz aparte, Zarauzko lan egiteaz aparte, Getariko eta Orioko ikastolarekin. Eta besteak beste momentu jakin batean gertatzen da arazo bat, umeak aurre egiterik ez zegoelako, ez legerik eta aukerarik ez Orioko ikastolan horretarako, eta orduan ia Zarauzko ikastolan hartuko ote genituen. Baina orduan jangelarik ez zegoen. Orduan, hemen dizik joazten umeentzat, jangela bat pensatu bertzen, edo orduan jatetxe bilatzen dugu, harrekin duke jatetxea zena garai hartan, eta hango jabea Mario Oriotarra zan izatez, eta oso ondo portatu zen gurekin. Eta gauza horiek pixkat kudeatzen, eta... Nahiko lan izan zenuten, Bai, hasierak beti ere... Baina ezak lan pizgarriak ziren. Ilusioz, beti ere. Eta orain nola ikusten duzu ikastola zuazi zinenetik ona ze bilakaera ikusten diozu? Ez daukaz zer ikusirik inundikan ere, baina egia da orduan zegoen ilusioa, eta orduan gurasoek zeukaten ez dakit, ia praktikoki ezerezetik ateratako indarrura uragabe gaur etzan posible izango. Eta nahiago nuke garai hartako gurasoen ilusioaren erdia, eta asko eskatzea da, Erdia asko eskatzea da. Bagenekake guztiok ere, halako errealitate bat martxan segitzeko eta indartsu mantentzeko. Ze aholku emango zion nioke Igor Zaitzarri, Zigor Zaitzarri barkatu? Laguna da eta aspalditik, eta argituta daukan vitalitatearekin, denbora desente, darama urte batzuk bat daramatza langintza honetan, eta nik ezagutu nunean bezalako ilusioarekin segitzen du, eta ni argitu egiten ez, korrika egiten duen bezala kemen berarekin jarduten da baita bere lanean, eta hori pentsatzen dut Oriotarrek eskertzen diotela. Orduan aholkua horrela jarraitzeko, Andu, mila esker, plazarra izan da gurekin izatea. Tokien nazeko tartea, bankuak edo herria mantendu, zugabe itzultzeak ginen mantendu. Guardio danoi, Eguna ilusioarekin hasi dugu eta ilusioarekin amaitze dugu. Hori bai goizea lainoarekin eta orain eguzkiarekin. Ondo izan da zuek ere gozatu, banuan ere kilometroak egitea.